Euskadi Erratiko Informazio Zerbitzuan. Jaun Andreok, arratsaldeon. Abian, jada maiatzaren 22ko udal eta foru hauteskundetarako kanpaina. Lehen egun honetan, langabezia, krisia eta ekologia izan dituzte hizpide alderdi politikoek. Baina hauteskunde kanpainaren lehen eguna, auzitegi konstituzionalak Bilduri aurkezteko argi berde emanez partez gauerdian kaleratu duen sententziaren itzalpean dator. Euskal Herria aldaketa fase batean da. Bildu osatzen dugun pertsona eta erakundeek Euskal Herrian sortzen ari den eskenatoki politiko, sozial eta instituzional berriaren aurrean indarrak biltzea erabaki dugu. Izan ere, agorturik dagoen egungo eredua gainditzeko gakoa indar metaketan dagoela uste dugu. Indar metaketaren aldeko behin betiko apustu sendoak aukera ematen digu orain gure helburuak lortze aldera tresna bat edukitzeko. Bildu Hego Euskal Herri osoan aurkezten da ilusioa berpizteko. Egoera politikoa aldatuko duen tresna bihurtzeko. Gatazka luzearekin amaitzeko. Gizarte hobeago bat eraikitzeko eta instituzioetara aire berria eramateko. Behinbetiko bakea, normalkuntza politikoa eta egungo eredu ekonomiko eta soziala gainditzeko inoiz ez bezalako aukera ikusten dugu. Aitzitik, Estatu Espainolak eta Frantsesak ez dute gure herriak bere etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko duen eskubidea aitortu nahi. Horre guztiak, halabeharrez, Euskal Herritarron esku jartzen du egoera hau gainditu eta aurrera egiteko ardura. Eta bide horretan, geure buruan nazio gisa eraiki eta gizarte eredua errotik eraldatzeko asmoz, autodeterminazio eskubidea jotzen dugu ardatz. Eraiki nahi dugun herria, herriz herri eta herrialde, martxan jarri beharra dugu. Ilusioz eta konbentzimentuz besten inposaketei aurre egin behar diegu. Euskal Herri osoan eta pertsona orori bere eskubideak bermatu arte. Azken hamarkada gogorra izan da Oiartzuarrontzat. Euskal Herriak bizi duen egoera politiko ardatz, gorabehera handiak bizi izan ditugu. Zoritxarrez, izan da gorabehera hoiei etekin pertsonala atera dienik ere. Hor daude Martin Beramendik egindakoak alkatezela. Kudeaketan irregulartasun eta lege hauste larriak, gastu pertsonal lotsagarriak, afariak, bazkariak, dokumentuen xahuketa. Oraindik ere, bai alderdikideek eta bai Oiartzun baitik esan duten bakarra, alkate baten egunerokoan ohikoak diren jarrerak direla izan da. Aurrerantzian ere, bide beretik jarraitu nahiko ote dute? Egindako kudeaketa kaskarra medio, herritarrek aldaketa gauzatu zuten 2007ko hauteskundeetan. Oiartzungo udalak ikerketa batzorde berezi baten bitartez, Beramendik egindako guztiak aztertu zituen, eta neurri judizialak hartu gertaera larri horien ondorioak pairatu zitzan. Hortaz, epaitegiek zehaztuko dute egindakoi dagokien zigorra. Azken urteetako udal kudeaketari dagokionez, ziurraski agintariei indar eta esfortzu gehien eskatu dien lana, hirigintzarako ordezko arauen errebisioa izan da. Bera hau izan da legegintzaldiko erronka nagusia. 2003-2007 legegintzaldian egin ziren astakeriak zuzendu eta txukuntzeak protagonismo guztia hartu du azken urteetan. Horretarako ardaz nagusi bat jarraitu da, herritarren parte hartzea. Hirigintzako aholku kontseiluaren sorrera eta lana, auzo batzarrak, gizarte eragileekin errondak, guztien lana erabakigarria izan da hirigintzarako ordezko arauen errebisiorako. Bilduk, oro har, hirigintzarako ordezko arauen errebisioa ontzat jotzen du. Soilik aportazio txiki bat egin nahi diogu. Auzo txikiei dagokienez, hausnarketa berri bat. Hirigintzarako ordezko araurik gabe urte asko eman ditugu, eta horrekin amaitzeko azken legegintzaldian egindako lana hartu eta exekuzioari eutsi behar zaio.
Aurreko legealdia hasi bezain azkar hasi zen gaur pairatzen dugun krisi ekonomikoa. Udaletik, krisi horri erantzun egokia eman zaiola kontsideratzen dugu. Bereziki politika sozial eta jasangarrien aldeko apustua egin zen. Gizarte ongizatea bultzatuz, babestutako etxebizitzak lehenetsiz, herri barruko garraio publiko berria sortuz, lehen gaien errekuperazioa bultzatzen duen atezateko zaborbilketa martxan jarriz, gure industrialdeen berrantolaketari ekinez, ordezkari publikoen jardunerako kode etikoa martxan jarriz, eta bar. Azken finean, ongizate eta justizia soziala indartzera zuzendutako kudeaketa eredu berria martxan jarri zen. Politika liberalak alboratuz. Conviene pensarse muy seriamente si no deberíamos aprovechar la oportunidad de todo este razonamiento que hemos visto, de la conveniencia de plantearse una pata marítima para las exportaciones de nuestros productos, que tengan mejores condiciones que las que tenemos ahora, para además aprovechar y ofertar un posicionamiento, un enclave, una implantación, para una planta de generación energética que pueda tener cualquier tecnología y cualquier combustible. La evolución tecnológica nos va a dar todavía muchas sorpresas. No estoy hablando de una central nuclear, aunque a mí particularmente, y no hablo por la educación, a mí desde luego no me quitaría el sueño. Gainontzeko eragile politiko eta erakunde publikoek krisiari irtenbidea emateko esperantzak obra publiko eta finantza erakundetan jarri dituzte. Krisi ekonomikora eraman gintuzten neurri berdinekin saiatzen ari dira ekonomia suspertzen. Horren erakusle Jaizkibelko superportua, errauskailua, hirigintza egitasmo erraldoiak eta PTPA. Berau osatzen duten egitasmo erraldoi guztiekin. Bigarren saihesbidearen luzakina, plataforma logistikoa eta bar. Egitasmo erraldoi hoien guztien gauzapena inposizioan oinarritu dute. Ez da inongo momentuan udalen parte hartzerik bilatu. Herritarrok ez dugu gure iritzi, kezka edo iradokizunik aurkezteko aukerarik izan. Beste garai batzuetako errealitate ekonomiko faltsuei erantzuten zieten astakeri erraldoiak inposatu nahi izan dizkigute. Errauskailuaren egikaritza ziurtatzeko Foru Ogasuna datozen 21 urteetarako hipotekatu dute. Europako herrialde gehienek krisi atzean utzi duten bitartean, gu ezinean gabiltza. Badirudi luzerako izango dela gainera. Testuinguru horretan izan da baikor egoteko gertaerarik ere. PTParen inposaketa horrean hainbat oihartzuarrok azaldu duten jarrera. Talde bat elkartu eta 7.000 sinadura eta alegazio baino gehiago bildu dituzte. Hor kokatzen dugu guk gakoa. Herritarren parte hartzean, auzolanean, aurrerantzean ere horrek behar du izan bidea. Gaur egungo egoeraren aurrean, Bilduk jarraitu beharreko bidea zein den oso argitu. Guretzat, lehentasunezkoa da krisi ekonomikoari aurre hartu eta ongizate eta justizia sozialean oinarritzen den gizarte eredu batera eramango gaituen kudeaketa egite. Bestalde, ezin dugu onartu egun hain zabalduta dagoen asimilazio politikoak guri ere eragitea. Bestela, gainontzeko alderdi politikoek dituzten bizio eta jokamoldetan eror gaitezke. Azkenik, ezin dugu ahaztu gardentasunaren aldeko apustua. Ezin dira beramendiren garaian gertaturikoak errepikatu. Horregatik, kode etikoa lanerako tresna ezinbestekoa dela deritzogu. Kudeaketak gardentasunez herritarren esku egon behar du.